Goizeko 10:38 eta sustatuko lagunak prest euskara eta teknologia uzartzen dituzten albisteak partekatzen dituzte sustatu.eusen. Hoietako batzuk aukeratu eta hementxe kontatzen ditugu eta gaurkoan aurreratzen dizuet. Kurtsoko azken saioa izango dela, egunon, Luixo? Bai, opor aurreratuak hartuko ditugu, Bai. eta, bueno, pues, uztail erditik, iraila hasierara. Ez egunean behinek bezain luzeak, egunean behin ere igandean hartu zituen oporrak, Bai. eta irailean, bueno, pixkat aurrera hasiago edo hasiko da, berriro ere, baina, bueno, tartetxo hau ere, batzuen eta besteen oporra aprobetxatuz, saioa ere etengo dugu. Oso ondo. Bueno, eta egunean behin, hola azkar aipatuta zer moduz? Bueno, pues ondo, 58.000 erabiltzaile, boladan jarraitzen du, Tokikom Liga izeneko gauza bat antolatu genuen, edabide eta eskualde batzuk elkarrekin lehiatuz. Herritarrak ez gara oso ondo geratu lehenengo liga honetan. Bueno, oso berdindua zegoen, baina destakatu zian Iruka dala Uribe Kosta, hau da, Bilbotik Sopelaraino dagoen eskualde hori, eta haien nabarmendu zidan, aste desberdinetan ere nagusi izan dira zenbaitetan, eta azkarrenak dira. Sentitzen dut Gipuzkoa. Bizkaia azkarra. Bai. Bueno, eta hori aipatuta, esan bezala, albistetxo batzuk aukeratu ditugu, eta gaurkoan kontatuko ditugu. Ez dakite oporraldi honetan, albiste gehiago partekatuko dituzue, jungo zate kaleratzen, erritmo lasaiego batean edo. Egunero agian ez, abuztuan, baina jarraitua editoretza tarteka egongo da, eta ez batzu programatu egingo dira. Pixkate, tresnak eta hola diana, pixkata temporala diana, programatuko digutugu, baina, bueno, eklipsearen zain ere egongo gara. Eklipserik ez bada gertatzen, imaginatu, danak zain eta ez dago eklipserik, ze gertatu da, hori aipagarria izango da. Bai. Bueno, hori ez da gertatuko. Uste dut, astrologikoki eta fizikoki imposiblea dela, esaten diguten ez. Bai, bueno. Neurtuta dago. Hori da. Bueno, baina bestela, ez dakit, eredu bezala diarioeuskadi.eus hartu dezakezue, Luisxo? Bueno, horixe da komentatzen den entorrena. Eta lotu nahi nuen lehenu esan dugu, Tokikom Liga auki dugula egunean behin, Tokikom da Tokiko komunikabideen elkarte bat. Bai. Eskualdeka antolatuta medio batzuk, eta uste dut inguru horietan ere badagoela alako elkartze prozesuren bat. Seguraren inguruen dola, baina berdin dio. Eta kezkatuta daude sortu dalako diarioeuskadi.eus. Eta erakutsi egingo dugu, zer den hau. Diarioeuskadi.eus, dominioa ikusten da, zure tokiko albisteen egunkaria. Euskaraz eta eskualdeak, Donostialdea, Bidasoa, Tolgazen Tolosa aldera. Goierri ere agertzen da. Goierri ere, eta Tolosa aldea. Ikusi ditzagun albisteak, Bilabonako Santio Jaiak Tolosa aldea jasoko ditula, Tolosako futbol partidan istiluak, salburitu bat izpitalera, Tolosa aldea, Euskotren Ligako sailkapen nagusiko bigarren postuan kokatu da. Hau arranketa da, baina piragüista batzuk ikusi ditugu, eta ikusi ditzago beste Bilabonako Santio Jaiak ikusi ditzago, hemen dago albiste, baina ikusi ditzago Bilabonako kale hoiek. Bai, Alemanira joan dira, agian. Bai, alako zerbait, jentez betetako kale batzuk, eta irudia da guztiz faltsua. Bai. Albiste honek dauka, gauza gehiago ere ikusi ditugu, sinatzen du Gorka Uriarte Mendizabal batek, pertsona hori ez da existitzen. Faltsua da. Albisteak ditu bertsioak espainolez eta inglesez,
Eta dira, itzulpen automatikoak, ez dakigu originala, zein dan ere, Vale. Ja, hirurak iturri diran nagu... artifizialak, edo bat da lehen artifiziala eta besteak itzulpenak diran, eta egunero ari dira publikatzen gauzak. Eta ematen duenez, iturriak hartze dituzte beste medio batzuetatik, eta Vale. Tokikom delako medio batzuetan konprobatu dute Zumaiako albisteak edo Debagoieneko albiste batzuk birziklatzen dituztela eta berridatzi. Vale, osea, manipulazio bat dagoela baita. Ez dara bakarrik kopiak eta... Bai, ze kopiak eta ageriko egia izango zen, Claro. baina uste dute Tokikomekoek eta zantzuak daude horrenak, hartzen dutela testu bat, eta adimen artifizialarekin egin daiteken operazio bat egiten dutela, eta da, berridatzi ideazu hau, beste titular batekin, eta 2 parrafo laburrago, demagun. Eta hori guztia, pseudo automatizatuta daukate, eta ondo idatzita dago, badakigu adimen artifizialeko ereduak irudiak sortzen txorakeriak egiten dituzte, baina testua euskaraz ondo idazteko gauza dirala, badakigu, ez dakigu inoiz arrebak eta aizpak tokatzen badira, horren gehiago biliko dian, baina gainerakoan bai, eta dana da horako gauza, ikusi ditzagun, bueno, hau, eta gero irudien kontuetan, bueno, disparate batzuk daude, orain ikusten ari gara, Zumaiak behi ontziak irabazi du veteranoen estropada mundakan. Ikusten du veteranoen estropada hori, eta zer da hori. Veteranoen estropada, eske... Bai, jubilatu batzuk, baina literal, esaten da noiz. Ontzi imposible bat, arraunari eusten ez dakigu nola, eta atzean herri bat, ez dakit Islandiako kostan hori, edo zer. Ja, modalidade berri bat da, Luistxo. Bai. Modalidade berri bat da, hau guztia. Bai, disparate bat. Bai, datu gehiago jaso ditugu, eta uste dut luzapen bat merezi dezakela albisteak. Eta, hemen, bueno, joango gara beheraino. Osea, hau ere, helburua, zein den helburue, edo zertarako? Ari dia spam egiten jentea hemen iragartzeko. Eta ari dia ondo kokatzen Googleen. Hau da, bilatzen duzu orain, Zumaiako veteranoen trainerua, eta hau agertzen Googleen, eta aukerak daude, Zumaia, Urola Kostako Gipuzkoako tokiko komunikabidea da, guka.eus. Aukera daude, guka.eusen gainetik hau agertzea, eta klikakona, eta orduan, tokikon pentsatzen nahi da, hemen neurri batzuk edatu behar dira, eta ikusten dugu hemen, behean, sare bat dela, gure egunkari sarea, Diario de Cataluña, La Voz de Madrid, Diario Gallego, La Voz Canaria, orduan, sortu dituzte, behin metodoa asmatuta, hizkuntza batzuk bestean, eta beste katalana hemen, eta han euskera, eta adimen artifiziala nola funtzionatzen duen, holakoan aidea, sortu dituzten izerraki dozena bat, eta dozena horretan egunero beste 50 artikulo, eta danga, norbait egongo da, baina produkzioa da zera. Eta, honekin ematen du, domeinuak zeinak hartu dituen, eta dauden oharrengatik eta, Kataluniako publizitate edo marketing agentzia bat, Trokalia edo lako izanen bat, eta, bueno, pues, igual denuntzioa jarriko zaie, eta nola .eus dominio bat ere badaukaten, .eus fundazioak ere begia bota dio, eta aztertuko omen du ea betetzen dituen arauak, eta nik uste dut, plagioa eta gezurra zabaltzeko medio batek, ez du laukiko baimenik gertatzen dena da, diarioeuskadi.eus bezala, sortu daitekela diarioeuskadi.edozer, gaur egunean dauden domenioekin, orduan .eusenetik eskapatu daitezke arazori gabe eta jarraitu kaka honekin. Eta, bueno, ikusteagatik gauza bat, leheno esan dugu kazetari zen bat, eta, bueno, pues, erakutsiko dugu, albisterako topatu genuen beste gauza bat. Bueno, albistea sustatu erakusten ari gara orain, eta behean, kiroletakoak idazten ditu Unai Zabala Garitaona Indiak. Hor daukagu tipo bat, bere aurpegiarekin,
kirol kazetaria, euskal futbolean eta oinarrizko kirolean aditua, bere Twitter eta LinkedIn linkak hor daude, izatez Twitterren klikatzen duzu, eta Unai Zabala bat egonda Existitzen da. Twitterren. Bai, igual existitzen da Unai Zabala garita ona india bat, Bai. Izenak sortu dituzte, izenak eta abizen euskaldunak, eta, bueno, baina ez da existitzen. Izatez, La Voz Canaria dala, kakasare honetan beste bat, eta hor dago, aurpegi berdina, kiroletan idazten, Raiko Marrero González, aurpegi berdina dauka, periodista deportivo con foco en el fútbol canario, obsesionado por los deportes minoritarios. Es que Canarietan ere herri kirol propioak eta hola dauzkate, astoproak eta loko kontuak, eta borroka kanarioa, eta... Bai, eta hartu dituzte Kanariako bizen ohikoak eta sortu dituzte izenak. Halako zerbait izango da. Katalunian Josep eta Jordi ibiliko dira kirol albistiak ematen. Bueno, izugarria. diarioeuskadi.eus. Eman dugu domeinioa, baina hola, pixkat, eskularruekin jakin, zer dan hori. Ari dia gainera anuntziatu zaite guregan, eta hola, eta holako jakin zer dan hau. Inori tokatzen bat zaioa bisua. Ea noraino iristen den hau, edo zenolako eboluzioa izaten duen, kontatuko dugu. Luisio, bestela. Bai. Oso ondo. Bueno, eta... Aipatuko dugu Jurassic Park, zuek pelikula ikusi duzue, baina beste gauz batean, dinosaurietan ez beste kontu batean zentratu zarete? Bai, bueno, laburki aipatuko dut. Aktore protagonistetako bat hilda, Sam Neill. Sam paleontologoa, bintaurrekoak entzen ditu ikusten dituenean, Jurassic Park lehenengoan, originalean eta kaso honenean, urteak pasatu dira, 1983koa da, orduan, 33 urte hau Oindi jaio gabe, Luistxo. Eta, bueno, baitzaki horrekin artikulu bat aurkitu genuen Jurassic Parkeko konputazioa zelan zan, eta, bueno, artikulu hartatik ze ordenagailu agertzen diran, eta marka jakin bateko, Silicon Graphics markakoetan zentratu gara, 80ko hamarkadako enpresa potentenetako bat, orduko Apple bazan potente orduan, eta Apple Macak ere agertzen dira, baina Google edo beste zerbitzu batzuk ez zeuden, eta Silicon Graphics importantea zan, eta nola agertzen dan pantailazoak eta hola pelikulan, eta nola gero desagertu den hori, ere kontatzen dugu, eta bueno, hortxe utziko dugu. Norbaitek errepasatu nahi badu, irudiak eta informazio puixkatxoak sustatu. Primeran. Bueno, eta gaurko saioa amaitzeko, Trikitixa. baino, aplikazio batean. Bai, eta ezin dugu jo, zen nik ez dakit, eta konsultatu genuen segure irratiarekin, eta uste dut, anaitze, zuk ere ez dakizula. Ez da ere, ez. Eta orduan, zertarako instalatuko dugu, erridikulua egiteko. Baina bideoa erakutsiko dugu, zer den ST Trikitixa. Bueno, ST esango dugu dala soinu txiki, izeneko enpresa txiki bat, familia enpresa bat, azizana soinu txikiak edo egiten, eta jotzeko, importazioatik hasi eta gero propioak egin, eta gero indituzte elektronikoak ere bai, eta orain elektronikoa goa. Eta ez duzen erosi behar ere tresna bat, baizik eta aplikazioan, eta ontsa ikusiko dugu. Albistea aparte joango gara bideoak Instagramen daude, eta bertara joango gara ikusi eta... Luistxo, Instagramen sartu zea? Bai, zer remedio. Ai, ama. Eta ondo, esperientzia ondo. Euskaldun gaizto guztiak antzaudete. Bueno, gaiztoak eta erdi gaiztoak ere, bai. Esperientzia hona izan da. Kanpoko txintxoa gara, bi. Ez daukagu, galdutako gurroka bada. Bueno, arra jozuk, bai. Bueno, hementxe dago, telefono batean, play emango diot. Ator soinua. Maria Jesus Kalejira omen da. Bai. Tablet batean hobeto. Uste dut,
tresnaren bai, telefonoan baino Bai. dakienak ere Mugarria da. tresnaren tamainagatik uste dut, eta, Baina soinu bueno, oso ona du. bai, Bai. nik ez dakit, baina esango nizuke, bai. Bai. Soinu aldetik, Eta bai. eta orduan, honekin Nahiko dagoena, erreala. Ze eh? nahiko erreala dirudi, Bai, ez? bai, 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 bai. Trikitixa dauken hori da, Bai, haize soinu hori, ez? bai, ez dakit nola egiten den funtzioa, puztu eta bustekoa, ze horrekin ere jokatzen du Claro, soinu joleak, ezta? bai. Hori nola imitatzen da? Bere tempo, Nik ez. ideiarik ez, baina soinuagatik, Bai. hau, bueno, Bai ematen du irratitik entzun iriki eta hitz duenak, dela. esan dizaiokegu, bideoan ikusten ari garena, dala tablet bat edo mugikor Bai. bat. Ez pertsona bat, Trikitixa bat. trikitixa batekin. Bueno, Bai. eta lehiaketa batean daude. Aha, bale. Sustapena egiten ari dira, ze Mhm. ST Trikitixa izeneko aplikazioa bilatzen baduzue Google Playn, Mhm. ez dago Ah, bale. Ados. test eran instalatu daiteke. Mhm. Horretarako, bueno, mugikor garapenean eta hola, pues, baimen batzuk eskatzen badiozu, jokoak eta aplikazioak egin ditugunean, test fase batean jendea Bai. gonbidatu dugu, hemen gonbidapen ireki bat dago, Mhm. sustatun eta baita ere Instagramen ST Bale. soinua topatu eskero, pues, hor dago informazioak, eskatzen duzu baimena, jeisten duzu orduan Android delako hori tablet edo Mhm. mugikorrera, eta eskatzen dutena da Maria Jesus delako kalejira horrekin grabatzea Mhm. norberak, igotzea pentsatzen duz Instagramera delako Bai. traol batekin, eta bueno, uztailaren Zer, 31 arteko epea, tartea epea. Mhm. lehiaketa batean sartzeko, eta Ona, soinu txuri, e.eus da dominioa. Bi bale. marka erabili dituzte, soinu txiki esan dut, baina baita ere soinu txuri, orduan Hori. ST hortxe dago. Mhm. Eta saria da, hain zuzen ere, esango dut, Ieki samar jartzen dago baten zozketa. bai, soinu txiki isa emar, eta erakutsiko dugu tresna hau, zer den, a ber, bagoa, kargatzen ari da, uste dut, Bai. Amazonen ikustea, oh, oh, Ez da gertzen. ez da agertzen, A bueno, ber. moztuko dut. Egin duten tresna fisiko hoietako bat, orduan, Bida, nola, bai. kasio teklatu bat Mhm. klasiko hoiek bezala, Bai. halako bat, bi aldetatik Trikitixan. trikitixa zertzeko, eta, bueno, nik uste dut beste fase batera pasatu diala orain, aplikazioaren kontu honekin, eta, bueno, pues, baina Begira. oraindik eratzen dira halako batzuk, eta Ze ondo. olako bat saltzen dute. Primeran, bueno, errepasoa eginda, Luisjo. Eta, bueno, lan egunak tokatzen dira oindekan batzuk, baina Bai, tarte honetarako, oporrak hartuko ditugu. hori da. Iraian kontu gehiago, Luisjo. Egongo, udako errepaso bat egingo Egingo dugu, dugu. eta Bai. ordura arte, ondo igaro, Ondo eta pasa. Hurrengora arte. hurrengora arte, Aio. agur.